Angelina Jolik jakinerazi du nire aukera medikoa izeneko gutunean New York Times egunkarian masektomia prebentibo bikoitza egin diotela bularreko eta obarioetako minbizia izateko arrisku handia zuelako. Test genetikoan genea akasduna zuen BRCA bat izenekoa. Ama hil zitzaion gazte bularreko minbiziak jota. 37 urterekin Jolik 87ko probabilitatea zuen bularreko minbizia izateko eta 50%koa obariotakoa izateko. 5% murriztu da bularbiak kenduta. 3 hilabeteko tratamentua igaro du, hurrengo erabakia obarioak ere kentzea litzateke. Euskadin Osakidetzan medikuen aholkupean egin daiteke horrelako test genetikoa. Bestela sare pribatuan onkologikoan esaterako egiten da. 3 hilabete behar dira emaitza jakiteko eta garestia da 3.000 euro. Por ejemplo, se hace este test más o menos a 5 o 6 pacientes al año y medikuek aurrekari familiar sendoak ikusterakoan aholkatzen dute. Onkologikoan esaterako urtero egiten dieten 6 testik 2 aholkatzen zaie bularra kentzea. Bitik batek egiten du. Minbizia izateko arriskua ez da 0 murrizten, baina 5% txikitzen da. Bularbiak kentzeko erabakia hartu nahi ez duten emakumeek badute segizio bereziarekin eria agertu eta berehala tratamentu hartzeko beste aukera. Batean zein bestean, bizitze tasa berdintsua da. 11 bular minbizi mota dago eta kasu gutxi batzutan soilik aholkatzen dute bularbiak eta obarioak kentzea. Esto ayuda a que la gente sea consciente de que esto existe, ayuda a que las pacientes, ona da, las personas que persona están pasando ezagunek por esta onelako difícil albisteak decisión aireratzea. puedan tener el referente ahí incluso